Osea, que horrek gerra hostien horrek gano pasau ziren. Bai. Represiño ez egitzaben. Horrek, segitzuan, behitu, datoa bakarrik izango zuen. Nik 93 urte dikut ba, eta karneta 18 urtekin joan nintzen ataratzen ba. Eta nik joan nintzen, debuena kontuta hori kuartelera, eta niri zauztien, Makula Berriozabal Bernas, bai. Sobrina de Enrique Bernas, sí, no vas a sacar nunca el carnet de identidad. Nunca te vamos a dar buenas conductas. O sea, ikusten batute beranduago niño en los arrastres que lleva eso. Eske gerra etzan bukatu orduan, da jarraitzen dago. Ni egon nintzen 3 urte, karnetaetara barik, hori, zertifikatu buena konduta dagoelako. Guk karnetaetarateko andrai, neskai, eta enbiorzetak itun kanastilla bat, edo esamina bat. Enbiorzetak itun, da gero... La sección femenina. Sección femenina. Eta suspendidu naganik, ze pini hostien putxo de presión, esamini eta nik izan putxo de presión da esan abazelan, zugaldien biarren jetan nahi, ba izelan enaban ipini eure gurizin da memorioen, ba suspendidu zuten. Da gero, kanastilla bat bizan, falangerako, biheltzeko, euen elorrizion arbeluek esan errekak zelan da horrek... Maria Luisa Torrek elorri. Bai. Jose, Amaika Mitxirritxoaz konduta dagoen. Horren fia bat. Maria Luisa zelan zan ama. Sagasti Isabela onduen dagoena. Hacía lo de la falange. Jose Mari zelan da ama, Jose Mari. Akordokoa. Azkargortaz. Azkargorta, bai. Maria Luisa Azkargorta zen falangeko... Bai, hortuen kontua, bai. Bai, eta arean nahoen, eta ari tiru bat emotutzasun, eta arekit jeban kanastilioi, zan umintzako erropak eta ez da, hori norentzako zen, eta falangeko umientzako. Guk paga, hori neuk pagaute dauke, eta arentzako dirue pagau, eta gero arek emotutzun zertifiko bat karneta ateratzeko.